Bale, urrengoak inijoa atzo baita jonun Get Back. Beatles haundiak, afinatu ingot. Mira, berriro. Ordun, hor ninjoa, sonido limpioa. Lehen honeukan sonido pixkat puskatugoa, ez? Hola, crunch esatean. Muy ACDC baita. Eta hoen ja pixkat garbigo, bale? Ahí va. Okay. Beatles handiak. La eta sol re. Rock and roll. Bai, menite zituen hor dibuji horiek, George Harrison izangoa. Bai, hemen, hori teio la mayor pentatónica baita, bai, hemen baita, hemen la mayor pentatónica da. Eta la séptima hori teio. Bai, nik asko erabiltzen dibujo diaz, séptima, hemen inbeharren, bai, leku askotan da baita. Bai, eta horietako atau, eta hemen itau, Beatlesekoak. Eta gero horre séptima eta saltzi hor. Guazen aurrea. A ver, solo errepikatuko dugu. Xela no. Exactamente, la séptima inolito. Atzo, bilatu, no? Hoi jarrikote. Estrella. Horre. Teklatua elektrikoa. Bai, lehen honek iteitu, que grande. Joder. Beatlesek edo zeinak iteatzuzkan, o sea, no puedes saber... Nazteitu, que cabrón. Baita adidea, hain hondik.
Gero agudo nitu. Qué guapo. Pixka guen digan estruktura eta sartu martzait burun. Baina, bueno, más o menos, hortikan jongo zana, oso ingot, atatzen zaiten hobeto xo. Eta saietuko naiz dena jarraian egiten. Zeldistak iteakon, karo esatezu, de repente, 20 piko abesti ikasi baituzu, kasu honetan bakarrikan kontzertu bateako, que, bastante... gogorra da, ez? Azkenen kontzertu bateako bakarrik ikastea dena, puta da. Baina, pues hoi, euki baituzu garbi zeak, ez? Sobre todo abestik, eta atzo esaten nun, inbardana entzun pilo bat entzun maia abestik. Netzako gauza garrantzitsuen eterikoa hoi da, ez? Orduan, aldeten guztietan, lista jartzet, eta abestik burun sartzen, ez? Gehien bat jakiteko noiz datozen kanbiok, hemen estrofa dijoa berriro, o estribio, o soloa sartzea, eta hemen hau itezun. Gauz guzti horiek, inbazuna analizatzen, jun. Karo, ez da musika entzun bakarrikan, ez nigoatzen naiz, gitarra eta nintzanen hasi ikasten, o ikasten hasi nintzanen de, nik entzuten musika eta entzuten gauza bakarra zan, ahotsa, kasi, beste guztia enekin ez da zertzan, ez esaten zenean, hor gitarra bidea zeite honda. Gatzen nintzen, vale, ez zeten zuten. Orduan, belarria entrenatu itea baita. Orduan, hemen kanalen baita ingoiteu, dauzkat pentsatuta hola gauzak, jakiteko nola mejoratu baita belarria, ez, nahi adiez ikasle askokin pasatzen zait, nahi pasatzen zaiten bezala, nigoatzen ez hasieran Iker Pirisekin juten nintzen ikastea, eta bere etxea, eta juten nintzen, da igual esatzen, besti hau guza ez zait, nahiko nuke ikasi, eta jartzezun, da pi, eta momentu natatzezun ez, da nahi imposiblea, esplotatu iteziten buruak ez. Eta, karo, gero urtekin, nik baita ikasi ez, posiblea da, eta perfectamente itea dago ez, baina imardana belarria entrenatu, beste gauz guztik bezala. Orduan, musika entzuteko modua ja, ni beti esaten, ja ez dut musika igual modu berdina, modu berdina disfrutatzen, ez? Bueno, disfrutatu baina beste modu batea. Vale? Nik entzuten musika ja nire buru automatikamente analizatzen dago, vale? Hauen ezakitzen bagarren gradu jo, hemen tal solo ezakitzea idaiten. Ian dena traduzitzen egin ez, digamos, ez? Orduan, baixe, sin más. Guazen, osoa zemuz atatzen. She thought she was a cleaner. She was a frying pan. Yeah, listen. The picture. The picker. Okay.
agradable, baino ja bide hartzen, más o menos. Hau, hirugarren aldia izango zen, jotzen una bestia, así que, bueno, pixkanaka. Baita barnen sartzeko, hori onda zati bat, neukala, bueno, nintzala goatzen ez, nola zen, eta horregatik. Da, zati horiek dira, ez, azkenen geatu batzunak, da, hor beti aztuiten naiz, igual, ondo etortzea, hor entzutea zati hori eta barneratzea, ez.